Guk, esango neuke, ez ni bakarrik, ez ni buru ganaz, baina junta direktiba bat daukagu, eta argi daukagu indala 7 urtetik gure objektiboa, gure buruan zer egon behar dan, eta atletiren interesagatik edo zer egitea, edo zer, beti legeen aurrean, eta baina hori da buruan daukaguna egunero, ez? Eta 7 urte daramagu, eta hortik goaz. Eta ez gara interpretazioetan, ez daukagu askotan futbolak ez dizu ematen interpretazio askorik egiteko denborarik, baizik eta erabakiak hartzeko denborak, eta guk beti izaten dugu gure lana kirol aldetik eta beste arlo guztietatik ere bai, baina kirol aldetik adibidez, preste egotea, zain egotea eta kontrolata egotea, kontrolata eukitea gure erabakiak eta zelan doazen jokalariak eta zelako pertsona, ez bakarri zelako jokalariak diren, eta zelako pertsona tiren. Eta, bueno, momentuak eskatzen duenean erabakiak hartzea, ez? Laportek hartu zuen bere erabakia, Manchesterrera joatea, eta, bueno, guk argi geneukan jarraitu diogulako Iñigori, bai beste jokalari askori bai, baina Iñigori konkretuki postu horretan eta argi geneukalako zein zan erantzunik eta onena, ez? Eta lortu dugu, lehen esan dut, eskartu behar jakola ere bai, ze azken baten heltzen zarenean akordio batera aldebi daude. Eta aldebiak ipini behar dabe bere partetik akordio batera heltzeko edo nonora heltzeko, ez? Eta, bueno, badakigu baina Iñigorentzat momentu batean ez zela erabaki erreza alde batetik, baina beste batetik bai, atletik handia da, argi dauko nora joan behar den, historia bat deko, zeo zer diferentea defendatzen du, eta horrek ere atrakzioa badauka, ez? Eta urte batzuetan Raul etorri zan, eta Iñigo dator, erabaki hartu nadagolako nozbeinka hor dagoan, eta eurak ere bere partetik ipintzen dabelako, ez? Eta horrela joan dira gauzak, eta oso pozik gaude.